Kaixo denoi, asteko albistean errepasorekin hasiko gara. Arrasa Pirenaikoak sasoiko dagoela erakutsi du Gernika Lumoko azokan. Abelburuen artean leia estua izan da aurten. Jonkoldo Bikandi iurretarraren ganadutegia izan da honena, baina Gregorio Iraola Nafarraren abelburuek ere hainbat sari jaso dituzte. Aurten ere, abeltzain zein abelburuek maila handia erakutsi dute urriko lehen asteleheneko Pirenaika arrasako lehiaketan. Aurreko urteetan bezala, aurten ere hainbat zaietan nagusitu da Jonkoldo Bikandi iurretarra. Dena den, Gregorio Iraola Nafartarraren abelburuak ere sasoiko daudela erakutsi dute. Bikandirentzat izan da urten ere ganadutegi onenaren saria eta Gregorio Iraolak jaso du behi txapeldunarena. Eme onena eta zihartzearen eme txapelduna berriz Dolaetxe Elkarte Gipuzkoarrarenak izan dira urten. Maria Isabel Ibarrolaren animaliak bestalde zezenen artean gaientzea lortu zuen. Enpresa eta berrikuntza zentroa egiteko proiektua aurrera doala eta pozik agertu da Busturialdeko EAJ. Zentro hori eraikitzeaz gain, herriko industriagunea berreskuratzeko asmoa ere agertu zuen Gernikako udalak. EAJak hala ere, Gernikakoagaz batera musikako industriagunea ere egin behar dela uste du. Busturialdeko EAJ pozik agertu da Gernika Lumon enpresa eta berrikuntza zentro bat egiteko proiektuak aurrera egingo duelako. Hain zuzen, joan den astean jakinarazi zuten Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak zentro hori eraikitzeko 8 milioi euro bideratuko dituztela. Jeltzaleen arabera dena den, funtsezkoa da eskualdean bi industrialde garatzea, musikakoa zein Gernika Lumokoa. Izan ere, alderdi horren iritziz, bateragarriak eta ezinbestekoak dira eskualdearentzat. Hala, egitasmo horiek gauza daitezen lanean jarraituko duela adierazitu EAJak. Foru Aldundiaren etxe bizitzetan beste 6 hilabetez egon ahalko dute Bermeoko sutean kaltetutako familiek. Dagoeneko urte erdi joan da apirilaren 11an suak Bermeoko alde zaharrak kiskali zuen. Bermeoko alde zaharreko sutean kaltetutako familiek urtea amaitu arte egon ahalko dute foru etxe bizitzetan. Azaldu dutenez, familien egoera kastertzen ibili dira egunotan eta horien errealitatea konpresua dela ikusita, ilonen 16-tik 18-ra bitartean amaitzen ziren kontratuak luzatzea erabaki dute. Sutearen ondorioz, 4 eraikin erori ziren eta beste hainbeste kaltetuta geratu ziren. 70 lagun inguru etxe barik geratu ziren, 35 familia hain zuzen. Bizkaiko Foru Aldundiak Bermeon dituen etxe bizitzak eskaini zizkien kaltetuei. 25 familia daude hain zuzen ere, Zubiaurtar Kepa kalean kokatuta dauden etxe bizitza horietan. Delitu ekologikoa egitea leporatuta Senegalen preso izan dituzten bi arrantzale bermeotarrak Domekan utziko dituzte libre. Euren atunantziak abuztuan josuen ondoa eta irailean atxilotu zituzten. Delitu ekologikoa egita leporatuta, urriaren bian epaitu zituzten Dakarren Petusa enpresa galiziarrena den Almadraba 1 ontziko patroia eta kapitaina, biak bermeotarrak. 6 hileko kartzela zigorra ezarri diote, baina bakarra bete beharko dute. Hala, irailaren 13an atzilotu zituzten bi arrantzaleak Domekan utziko dituzte libre. Enpresak baina, 3 milioi euro ordaindu beharko dizkio Senegalgo itsasgaietako agentzia nazionalari. Eta 150.000 euro barriz Senegalgo estatuari. Ilaren 17an hasiko da herriko tabernen kontrako auzia eta epaiketaren kontra agertu da Eusko Alderdi Jeltzalea ere. Sumarioak oinarri juridikorik ez duela diote jeltzaleek eta 18/1918 edo Euskaldunon egunkariaren kontrako epaiketak ekarri ditu gogora. Carmelo Landa eta Jon Martínez tarteko 40 pertsona auzipetuko dituzte datorren astean hasita herrikoen kontrako epaiketan. Eusko Alderdi Jeltzaleak ere gogor kritikatu du prozesua. Sumarioak inolako oinarri juridikorik ez duela salatu dute jeltzaleek eta 18/1988 sumarioa edota Euskaldunon egunkariaren kontrako epaiketak ekarri dituzte gogora. Urte batzuk geroago lehengo kontuak errepikatuko direla dio EAJak eta auzipetuen absoluzioa eskatu du. Familian euskararen transmisioa berreskuratzea helburu duen emangiltza proiektuagaz bat egin dute Busturialdeko hainbat udalek. Jaio berrietatik 6 urtera arteko umeen gurasoei zuzendutako kanpaina da Aldundiak abiarazitakoa. Kanpaina hori baliatuz, euskararen erabilera sustatzeko zenbait aholku jasoko dituzte gurasoek. Hain zuzen, Gernika Lumok, Kortezubik, Mundakak eta Sukarritak egin dute bat Aldundiaren egitasmoarekin. Eta aipatu Kentzazpitaldeak azaroaren 8an aurkeztuko duela Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin grabatu duen lana. Abuztuan hasi zituzten grabazio lanak eta nahasketak amaitu dituzte dagoeneko.
Kiroletan ziklokros eguna egingo dute Domekan, Bermeon. Kirola herritarrengana hurbildu gura du udalak eta oraingoan 6 urtetik gorakoentzako jarduera antolatu du. Bermeoko udalaren kirol patronatuak eta Bermeo txirrendularitzak antolatuta, ziklokros eguna egingo dute Domekan. Izaera herrikoia eta soziala duen lasterketa da, eta 6 urtetik gorakoek parte har dezakete. Hala, 6 mailatan bananduta egingo dute lasterketa. Kirol patronatuak adierazi legez, probaren helburua herritarrak kirol jarduerekin sentsibilizatzea eta osasuna eta kirolaren arteko harreman estua azaltzea da. Eibar Nabarniz mendi martxan izena emateko epea zabalik da. Iaren 26an egingo dute martxa Nabarnizeko Peña Atletikek antolatuta, eta iaren 22a izango da izena emateko azken eguna. Asteburuan barriz rallya hartuko du Gernika Lumon. Barikoan egingo dituzte egiaztatze administratiboak eta teknikoak, eta zapatuan Zugaztietan hasiko dute lehen tramoa. Guztira 59 autok eman dute izena. Asteburuan jokatuko da Gernika Lumoko rallya eta guztira 59 autok eman dute parte hartzeko izena. Barikoan egingo dituzte egiaztatze administratiboak eta teknikoak eta zapatu goizean hasiko da proba. Lehenengo autoa 9:30 aterako da pasealekutik eta Zugaztietan hasiko du erlojupeko lehen tartea 10:50. Pasealekuan egingo dute sari banaketa iluntzeko 8:00. Eta amaitzeko Rafael Iriondori Atletikek eta Aldundiak egin dioten omenaldia aipatu behar dugu. Zurigorrien filosofia eta baloreak zabaltzeagatik omendu dute Gernika Lumon. Momentu horretako irudiekin hurrengo astera arte agurtuko gara. Bien bitartean, gogoratu azken orduko albisten barri busturialdea.itza.info atarian izango duzuela. Besterik barik, ondo izan. Atletik aurrera goian beti, Atletik aurrera goian indarrez.